laugarren aldia ospatze deula Gazteburua hemen Tolosan. Eta, bueno, azkenen pixkat, asambladatik ikuste, bazakit, azkenen pixkat gaztek baita muitzeko pixkat, eta ez azkenen, bakoitza bereko berriak inda, eta, behintzat elkartzeko egun baten da, zoze, gauzak antolatzeko, eta, antolatuite goizen, joku batzuk, simaz gazten arten, joku batzuk iten nahitu geha, oain nahi hemen usten ez bazkaltzen. Hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua, hau da zure mundua, jada bideratua, eta ideiak arrastaka, hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanprotsua, hau da zure mundua, jada... Asambleak lan talde ezberdina ditu, eta hietako bat da suetenetik taldea, dela bertso taldea, eta orduan hilokoia holtza gaina, eta bertso batzuk gotako ditu eta hola. Eskala da txapelketa onda, eta orduan gero finala ingoa baita ere, gero mural moduko bat ingoa, eta gero gauen kontzertuk, pixkat azkenen, gaztek baita biltzeko eta ikusteko dauden gauzaz berdinak. Esan nahi gabeko ideiak bertan geratzen badira, zaborrokak balioak... Gu goizen eskalada txapelketa antolatu dugu gehien bat, hor, herri guztitik jungea musikakin, txaranga moduko baten, eskalatzen, ez dakit, 28 partai egon ziren, eta ikusten da azkaren ambiente pixkat jarria, eta herri guztitik zehar, eta ni bintzat guztu naiz, eta jendea pentsatzea guztu dala. Asambleak antolatzeu, baina bai saiatu gehala, Tolosako jende gaztea biltzen, azkenen nahiz da ez zeon asambladan, baita jakiteko gaztek ze gauza desberdinak nahi dituen antolatzea eta hola, eta, ez dakit, gazte ezberdinak bildu geha eta helburua, azkenen biltzea, eta azkenen gaude Tolosan, betikokin muitze geha, betiko lagunekin, eta, baita ere gero festa bat pixkat alternatiboa, desberdina antolatzea, eta ez betiko alarun batero, eta pixkat baita ere gutzako, proposa eta jokukin diteu, eta jokutan ez da jende asko bildu, baina bildu gehanak ondo pasadeu, gero eguerdialdea jendea animatzen hasia, eta hain bazkaltzen jende gehiago, katxaldeako gore jendea espero. Hau da gure mundua nahi dutenen modu